Merkatuan, sistema ugari dagoen arren, bi multzo handitan sailka ditzakegu guztiak. Sistema analogikoak eta sistema digitalak. Bietan aurki ditzakegu etxeko formatuak eta formatu profesionalak. Gauzak horrela, bi sistemen arteko aldeak ezagutzeko modurik onena, batzuen eta besteen ezaugarriak alderatzea da. Ikus dezagun. Zer da sistema analogikoa? Bi hitzetan esan da, irudiak eta soinuak seinale analogo bihurtu ondoren, bideo zinta batean biltzen dituen grabazio sistema da sistema analogikoa. Zer da sistema digitala? Bi hitzetan esan da, irudiak eta soinuak 0 eta bat zenbaki digituen bidez adierazitako seinale elektriko bihurtu ondoren Euskarri magnetiko batera aldatzen dituen grabazio sistema da sistema digitala Baina begi kolpe batean bi sistemen gauza interesgarri hainbat aipaditzakegu. Sistema analogikoetan bideozintak ondatu egiten dira denbora pasahala, eta hori gertatzen denean pantailan Drop izenekoak agertzen dira. Drop horiek, Irudi gabeko zulo edo lerroen antzekoak dira, eta txinpartatxoak eratzen dituzte pantailan. Sistema digitalean grabatutako bideozintak ere ondatu ondatzen dira denborarekin, baina irudietako akatsak pantailako une jakin batzuetan baino ez dira sortzen. Grabagailu batzuek badute dagoeneko akatsak zuzentzeko sistema automatikoa. Horri esker, oarkabean igarotzen dira gure begien aurrean. Huts digital horiei leherketa deritze. Bideokameren diseinua, boladaren edo aurrerapen teknologikoen arabera aldatu eginda. Hal ere, ezaugarri nagusiak berdintsuak dira guztietan, bai profesionaletan bai etxekoetan. Objektiboaren mutur batean, argi izpiek objektiboaren lenteak ez ditzaten eraso eta irudia distortziona, argi babeski bat jarri da. Gomazkoa edo plastikozkoa izaten da. Fokatzeko ustaia ere objektiboan egoten da, eta haren eskuinean, fokatzea eskuz edo automatikoki egin nahi dugun aukeratzeko, fokatzeko moduaren autagailua aurkituko dugu. ND iragazkia aukeratzeko agintea objektiboaren goiko aldean egoten da. Iragazki horri esker, dekoratuan argi gutxi egon arren irudi garbiak grabatu ahal izango ditugu. Bideokameraren goiko aldeko aurrealdean zapata bat dago. Bideokamerari mikrofono bat argiren bat edo horrelako osagairen bat eransteko. Mikrofonoa bideokameraren beheko aldean egoten da, eta haren ondoan kanpoaldeko mikrofonoen konektorea. Bideokameraren goiko aldean, irudien euskarria igitzeko oiko aginteak egoten dira. Aurrera eta atzera azkar mugitzeko bideozinta, aurrera normal mugitzeko, stop egiteko, pausa, grabatutako irudiak ikusteko erabilioi dira. Azpian, eskuinean, Bideo eta soinu seinaleak sartzeko naiz, ateratzeko konektore guztiak egoten dira. Konektore horiei esker, bai irudia, bai soinua monitore batera eraman ahal izango ditugu, baita beste iturri batzuetatik jasotako irudi eta soinuak gure bideokameran daukagun euskarrian grabatu ere. Irudiak eta soinuak grabatzeko darabilgun Euskarri Magnetikoaren kokalekua bideokameraren alboetako batean erdialdean dago. Haren ezkerrean, eiek izeneko aginteak Euskarriaren kokalekua irekitzen digu, Euskarri Magnetikoa sartzeko edo ateratzeko. Zumaren motorra martxan jarriz lenteak atzera eta aurrera igitzeko agintea bideokameraren goiko aldean egoten da ikusgailu elektronikoa ere bideokameraren goiko aldean egoten da. Horra hor, ikusgailua zabalik. Bideokamera argindarrez ornitzeko erabilioi diren baterien kokalekua bideokameraren atze aldean egonoi da. Eskuinean, bideokamera pizteko eta itzaltzeko agintea eta bideokamera grabatzen jartzen duen agintea dauzkagu. Esposizioa eta obturazio lastertasuna eskuz doitzeko, koloreak orekatuko dituen iragazkia hautatzeko eta zurien balantzea egiteko edo irabazien balioa doitzeko aukera ematen duten aginteak bideokameraren atzealdean egoten dira. Bideokamerari kanpotik argindarrez hornitzeko konektorea B aldean egoten da. LCD pantaila eta haren distira doitzeko agintea ezkerrean egoten dira. Eta bideokameraren barrenean, egonoiden bozgorailuaren volumena kontrolatzeko agintea azpian. Denbora kodea doitzeko, grabatutako azken irudiaren amaia aurkitzeko, edo soinua eskuz edo modu automatikoan grabatzeko aukera ematen diguten aginteak, bideokameraren goialdean egoten dira.